Udalerri euskaldunetan modu naturalean aritzen dira euskaraz haur gehienak, eskolan, lagun artean eta kalean. Adin zehatz batetik aurrera ordea, batzuk arnasgunetatik atera eta inguruko beste herriren batera joan behar izaten dute ikastera. Pauso hori eman aurretik, garrantzitsua da haurrek euskararen inguruko kontzientzia hartzea, euskarari eutsi diezaioten eta inguruko herrietan ere euskararen arnasa zabal dezaten. Horretarako, tailer berria sortu du UEMak. Bereziki, tailer hau sortu dugu Larrabetzu bezalako herri begira, izan ere LHSI bukatzen dutenean, kanpora joan behar esate dute DBH egitera, eta askotan gertatzen dena da, beraien joera natural hori, albo batera gusten dutela, inguru horretan erdara gehiago entzuten dutelako, eta behar bada taldean integratzeko asmoz. Eta adierazten nahi duguna da, tailer honen bidez, helburua litzateke, sendotzea daukaten gaitasun natural hori, eta hemen, herrian erabiltzen duten bezala, lasai asko erabili dezatela kanpora joaten direnean, izan ere lidergo papel hori jokatzeko daukate, eta erabili dezatela superbotere bat daukatelako. Euskalduna eta ia euskalduna edo erdi euskalduna, bai? Larrabetzun nik uste neuena baino euskara gehiago egiten dela.